Gauza asko ari dira mugitzen euskarazko komunikazioaren inguruan. Nik aipatuko nuke hurbiletik ezagutzen ditudan batzuk, hedabideak ituntzeko egiten ari garen lanketa izan daiteke urrats bat ikaragarria. Oraindik ere lehen hurbiltze fase bat pasatu dugu, orain mamian sartuko gara. Ikusiko dugu bide horrez ere ematen duen, baina oso urrats garrantzitsua izango litzateke eta oso sendo ari gara hor lanean. Hori beraia garrantzitsua iruditzen zait. Garrantzitsua da, ekimen egiten ari da, Alberto hemen dago, ekimen egiten ari da, datutegian, datu bilketa eta horra antolatzen ari den ze guztia. Garrantzitsua da noski, tokikon bera egiten ari den lana, bereziki ia edizio sistemaren kontu hori gauzatzen den eta horrek sortzen dituen sinergia berriak eta indar berriak. Garrantzitsua da, ez dugu gehiegi lotzen komunikazioarekin, baina lotura uste baino handiagoa du, guk Aldunditik sustatu dugun ikusentzunezko sormena eta sorkuntza sustatzeko laborategiak. Oraintxe bukatzen ari da prozesua eta datorren urtetik aurrera ia modu egonkorrean talgaleran kokatuta egongo da. Gaur egun ikusentzunezkoa da komunikazioaren formato nagusia. Testua lagungarri bakarri da. Eta komunikazioa eta ikusentzunezkoa gauza bera bihurtzen ari dira. Beraz, gomidatu nahi zaituzte demezabeten guztiak, datorren asteartean oronan izango da saio oso interesgarri bat, honekin lotuta, laborategirekin lotuta, nire esperientzia mordo bat ikusi ditugu eta gauza oso praktikoak. Gomidatzen zaituzte, zaizuek oraindik ez bat zaudete oso aurreratuta gai honetan, tokatuko zaizuek, lehenago edo gerogo gai hortan murgiltzea. Beraz, gomidatzen zaituzte. Gomidapena jaso duzuenak etorri eta jaso ez duzuenak, nahiko duzuen eri email bat bidaltzea, Mikel Irizar abildua gipuzkoa.eus eta berehala ingo dizugu sarbide. Movimentu guzti hauek oso garrantzitsua dira helburu batekin. Euskal Herrian euskarari posizio indartsu bat eman nahi diogunok, komunikazioan daukagu segulako tresna. Eta ez bakarrik segulako tresna baizik eta baliabide asko dauzkagu nagusitzeko. Beti esan izan dut, eta uste dut ez nabilela oso oker, euskarazko komunikabideetan, hasi herri txikineko komunikabidetik eta ETBko euskal adarra barne hartuta, 1000 bat langile zabiltzatela gai hortan. Euskaraz informazioa lantzen. 1000 langile horiek sarean ondo antolatu ezkero, sare kapilarra herri-zerrikoa eta gero hori elikatzen edabide proiektu nazionalagoak, goi mailako proiektuak eta edabide nazionalak, hori beste inork ezin du antolatu. Beraz, hor badago tresna bat, permitituko lukena euskara nagusitasun posizio batera eramatea. Beraz, ez da bakarrik errazago iteko gauzak edo efizienteago izateko, ezik eta benetan iten ari garen horrek dimentsio nazionala hartu dezan. Helburu hortan erakundeak laguntzeko gaude eta nik animo bakarrik animo ematea bestik ez dagokit. Eta noski, alkateak egin duen bezala, saritu izan benez, zorionak. Eskerrik asko. Aurre.